Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur abuztuak 21, asteazkena elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Iker Maria Ezkurrenarekin egongo gara Berriozarriko alkatea dena. Eta honek abuztuaren 28tik irailaren batera iraungo duten Berriozarko jaien inguruan hitz egitera dator. Baina honekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1887an, Michel Angiolillo, kazetaria eta anarkista hil zuten Bergarako kartzelan garrotez. Urte batzuk geroago, 1955ean, Frantziaren aurkako independentzia gerran, Aljeriako nazio askapenerako fronteak 123 kolono hil zituen. Egun berean, baina 1962an, Francoren aurkako CNTren atentatuak huts egin zuen Donostian. Eta bukatzeko, 1989an, Giraldillaz mozorratuta ekintza egin zuten munduko atletismo txapelketaren inaugurazio ekitaldian. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostiralean Harresien jaialdiaren barnean Ardatzak izeneko zirkua egingo dute O plazan. Ardatzak zirku ikuskizuna da. Proposamen honetan mugitzeko premiari buruz hausnartzen dute artistek. Zirku garaikideko ikuskizun hipnotiko honetan bi artistak diaboloarekin, akrobaziekin eta orekarekin jolasten dute. Iluntzeko 8etan O plazan izanen da emanaldia eta doakoa izango da. Igandean, Aire Zabaleko zinema egongo da Atarrabiako Bakearen parkean, Aita bizitza izeneko filmarekin. Joakin Mazon zuzendariaren gidaritzapean, Karra Elejalde eta Errik Auker dira komedia honen aktore nagusiak. Txef gazte eta handinai batek duela 30 urte desagertu zen aitaren ustegabeko bisita jasoko du. Jatetxearen etorkizunerako une larri batean iritsiko da dena hankaz gora jartzeko. Iluntzeko 10etan izango da emanaldia, doan Atarrabiako Bakearen parkean. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, enplegua 4,6 hazi da Nafarroan urtebetean, 313.800 landun izateraino. Pirineoetan izan da igoerarik handiena, 8,9 langile gehiagorekin. 4.300 langabe gutxiago daude, 25.000 kokatuta, 7,4ko tasa. Nafarroako enplegu zerbitzuak 800.000 euro bideratuko ditu gizarteratzeko. Argazki nagusian, haur batzuk egurrezko eraikuntza piezekin jolasean atzo. Titularrean, lehengo jostailuak. Munduko itzulia 50 jokotan garaile espeletako jauregian. Hori koloreko berrieko argazki nagusian, Santi Castillejo dugu, Osasuna Promesas taldeko entrenatzailea dena. Honen hitzetan, Erreal Madridek eta Errealak bakarrik dute gure egitura. Atal honetako gainontzeko berrietan, alde batetik, itzulian, etapa eta lidergoa Primoz Roglic esloveniarrarentzat. Beste alde batetik, Elizondoko Jaime Urrutia kaleak 7 erakusketa hartzen ditu. Jarraian, Nafarroako odola zeukan adin luzeeneko emakumea 117 urterekin hilda. Eskuineko berrietan, batetik, Olabek Ibarrolarekin kritiko Iriarteren lekua hartu du parlamentuan. Bestetik, etari lotutako 158 presoetatik, 32 graduan aurrera egin dute urtebetean. Jarraian, polizia ohi batek bikotekide ohia eta emaztea hil ditu eta gero bere buruaz beste egin du Bartzelonan. Gainera, maskoten internet bidezko salmentan iruzur egiten zuen banda bat desegin dute. Bukatzeko, Bidenek Harrisengan konfiantza du Estatu Batuetan demokrazia babestua izan dadin. Diario de Navarraren titular nagusian, biztanleria landuna hazi eginda aurten Nafarroa osoan,
Pirinioak eta Erribera buru direla. Ekaina duela urtebete, baino 13.700 pertsona gehiagorekin itxi zen. 54 urteko gorako langileak hirukoiztu egin dira 2002tik. Argazki nagusian, Irisarri landeko haurrak eta begiraleak Baxi Parkeko maskotaren ondoan. Titularrean, kanpalekuen denbora. Hiriko kulturako eta kiroletako kanpalekuak aukera bikaina dira familiek kontziliazioa egin dezaten eta txikienek ondo pasa dezaten. Eskuineko berrietan, fiskaltzak ez du deliturik ikusten gobernuaren argiteriaren kudeaketetan. Goiko berrietan alde batetik kritikak Iturramako obrengatik. Beste alde batetik tafaiak agur esan die jaiei. Azkenik, Kanadako Kea Nafarroaraino iritsi da. Gararen titular nagusian, Sarek euskal ereduan aurrera egiteko eskatu dio gobernu berriari. Urteko balantze batean argi ilunak ohartarazi ditu lakuaren jarreran, 32 gradu progresio onartuta, legez izan daitezkeen 100 graduetatik urrun. Fiskaltzak horietako 6 errekurritu ditu. Argazki nagusian Biden eta Harris Chicagon ditugu. Titularrean, eskerrak Bideni eta babesa Harrisi Chicagon. Beheko berrietan, batean, Txinako autoei aplikatu beharreko kanona murriztu du Bruselak. Bestean, energia enpresa handien kalteak biodibertsitateari. Ezkerreko berrietan, alde batetik Miguel Fernandezen erreportaia dugu. Ustiapen intentsiboa Amazonian izenburuarekin. Beste alde batetik, Israelek sarraskiarekin jarraitzen du, balizko akordio batetik aldenduz. Berriaren titular nagusian, Jaurlaritzak 32 gradu progresio onartu dizkie euskal preso politikoei urtebetean. Espetxe politikaren balantzea egin du Sarek. Justizia zail berriari eskatu dio jarrera proaktiboa izatea eta ez atzera egitea. Argazki nagusian, Bilboko konpartsek kaleko saltzaileen alde egin zuten ekitaldia atzo. Titularrean, elkartasuna kaleko saltzaileekin. Bilboko konpartsek egoera zaurgarrienean dauden kontrako jazarpena salatu dute aste nagusian. Eskuineko berrian, NBR-en arabera, inoiz baino langile humanitario gehiago hil zituzten iaz. Ezkerreko berrietan, batetik Iker Baskeko BC3ko ikerlaria den Ainhoa Magratzen hitzak ditugu. Gure ikerketan ondorioztatu dugu oso gutxi aztertu dela polinizazioa nola murriztu den laborantzan. Bestetik, ikatzak egotziak. Alemaniako Muelrose herria usten ari da Leag enpresa. Ignito meategi bat ustiatzen jarraitu ahal izateko. 130 herritik gora ustu dituzte Lusazia eskualdean, meategiengatik. Bukatzeko historian Aztarrika udako seriaren bigarren atala dugu. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, haizea uharteren hitzetan, udalak joera orokortu bat du edozein ekimen herrikoi euskaldun parte-hartzaile eta feminista oztopatzeko. Irunberriko barraka kolektiboak publikoki salatu du Irunberriko udalean agintean dagoen taldearen jarrera oztopatzailea. Taldearen arabera, Irunberriko elkarte independienteak trabak jartzen ari da bere kultur astearen antolaketetan. Irunberriko elkarte independienteak trabak jartzen ari da bere kultur astearen antolaketetan, baina euskara eta euskal kulturarekin lotutako beste jarduera batzuetan ere. Eskuineko berrietan, goikoan, oinak odeietan zikloaren eskutik euskarazko 2 antzezlan ematen ari dira aste honetan, Ultzaman eta Itxasperrin. Lorena Arangoaren Jantzita La Potra eta Parena konpainiaren Milagros eta Valentina izanen dira. Urrenez urren, ostegunean eta ostiralean emanen diren antzezlanak. Behekoan, Xavier Artiendaren hitzetan, irudimena baliatuz itsasoa Atarrabiako plazara ekarriko dugu. Aktoreak Moby Dick antzezlan umoretsua emanen du gaur. 8:00 Atarrabiako udaletxeko plazan. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena argitzera egingo du orduek aurrera egin ahala.
Eguna goibel esnatuko da eta oraindik euri apur bat egingo du, batez ere ipar partean. Baina goizak aurrera egiten duen heinean gero eta euri gutxiago egingo du. Gainera, eguerditik aurrera ostarteak zabaltzen hasiko dira eta arratsaldean eguraldi eguzkitsua gailenduko da. Araba hegoaldean eta Nafarroa erdialde eta hegoaldean ateri egongo da eta hodeitza goizean bertan arinduko da. Tenperaturak koska txiki bat egingo du behera. Ipar ekialdeko haizea ibiliko da. Ostegunean giro eguzkitsua izango dugu eta tenperaturak gora egingo du. Goizean goizeko behe-lainoa desegitean goiz eguzkitsua geratuko zaigu. Tenperaturak gora egingo du eta beroenak 25 graduren bueltan ibiliko dira kostaldean. 29-30 graduren bueltan barnealdeko zenbait puntuetan eta 30ak gaindituko dira Nafarroa eta Araba hegoaldean. Arratsaldean ipar-mendebaldeko eta iparraldeko haizea bizitu egingo da eta behe-hodeiak ekar ditzake Kantauri isurialdeko zenbait lekuetara, batez ere arratsaldearen erdialdetik aurrera. Kaixo, lehen esan bezala orain Iker Mariezkurrenarekin egongo gara, Berriozarko alkatea. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ongita zuek? Ongi. Bueno, datorren astean Berriozarko jaiak hasiko dira, ezta? Eta horren inguruan hitz egitera etorri zara. Beti data berdinetan dira jaiak? Bueno, historikoki, ospatzen den eguna da Donestebe eguna, eta lehen abenduaren 26an ospatzen ziren jaiak, aurten ez orain ja gaur egun bakarrik ospatzen da Berriozarren eguna bezalakoa, baina eguraldiarengatik eta abenduan egokia ikusten ez delako, pasatu ziren abuztu iraila aldera, ez? Eta urtero ospatzen dira abuztuaren azkeneko asteazkenetik igandera, batzutan tokatzen da abuztua eta iraila, eta beste batzutan abuztua bakarrik. Eta nola izaten da jaien antolakuntza? Bueno, konplexu eta luzea. Baina politare bai, ez? Oso parte hartzailea da, jai batzorde bat dago, esango nuke programazioaren ehuneko oso altu bat, ez bada ehuneko ehuna iaia, jai batzordeko kideek antolatu eta proposatu egiten dituztela, gero bai badago aurrekontuen kontuarekin eta beste kontu batzuekin erabaki batzuk hartzeko beharra, baina gehien bat erabaki horiek hartzen dira jai batzorde horretan. Gainera, Berriozarren batzorde guztiak herritar guztientzako irekiak dira, kolektibo guztientzako irekiak dira, orduan denek daukate aukera hor aportazioa egiteko, joateko, informatzeko eta hortan parte hartzeko, beraz, nik uste esan bezala oso parte hartzailea dela prozesu hori eta polita, ez? Azkenean herritarrak hortan parte hartzen dutenean ikusten dira zeintzuk diren beharrak, guztientzako jai batzuk antolatzeko eta hola akatsak egiteko edo gustatzen ez zaizkigun gauzak ekartzeko zailagoa da, ez? Hor kontuan hartzen dira iritzi guztiak. Eta jai batzorde hori zenbatetan elkartzen da? Nik uste beharren arabera, ez? Hor badago kultur zinegotzia, Asier Kosta gidatzen duena, eta gero kolektibo guztiak joaten direnak, baita pertsona partikularrak ere bai, eta hor, esan bezala, bakoitza bere aportazioak egiten ditu, eztabaidak sortzen dira, desadostasunak, adostasunak, eta prozesu polita da, luzea, askotan ere nekagarria, eta zorionez datorren asteazkena ikusiko dira fruituak eta espero ezagun dena ongi ateratzea. Eta zer izan behar da kontuan horrelako jai batzuk antolatzean? Nik uste pertsona guztiak, ez? Azkenean herri bateko jaiak herri horretako herritar guztientzako egiten diren jaiak dira, izan behar dira. Askotan igual ez du ongi kudeatzen eta zenbait defizit ikusten dira, baina horretarako ez, eta prozesu parte hartzaile hori eta gutxinaka goaz ekintza berriak sortzen, ekintza berriak ekartzen, gauza berriak egiten eta Berriozarko espazio berri batzuk ere erabiltzen. Gutxinaka adibidez aurten espazio berri batzuk berreskuratu eta beste batzuk berri batzuk hartu ditugu, esate baterako Saharaui plaza edo Emaileen plaza eta Maestro Turrillas plaza erabiliko dira, gehien bat
aurren ekintza batzuetarako, bai DJ-ak, bai puzgarriak, bai aurrentzako antzerkiak. Beraz, bueno, gutxinaka Berriozar edatzen doa eta jaiak ere edatuz joan behar dira, eta nik uste aurtengo jaietan ikusiko dela zenbait aldaketa. Eta antolakuntza honetan, alkalde moduan, zer da gauzarik zaiena? Gauzarik zaiena, alkate moduan ere ez du egin behar lan zehatz bat, gero erabaki batzuk hartzerako orduan bai, baina prozesu honetan esan bezala hitza eta mandoa herritarrek daukate eta kolektiboek gehien bat, esker ez zen jairik egongo, eta zaiena pertsona guzti hauek kudeatzea izaten da, edo kolektibo guzti hauek kudeatzea. Eta baita, egunean jaiak iristen direnean, suertatzen diren eguneroko arazo horiei aurre egitea. Adibidez, pasen urtean, gure legislaturako lehenbiziko jaietan, dana bat izan genuen, kriston ekaitza bota zuen, ostiraleko ekintza asko bertan behera utzi beharra izan genituen, larunbatekoak ere bai. Orduan, azkenean zaiena izaten da, gauza horiei edo arazo horiei, txiki da handi izan arren, soluzio bat ematea. Eta esan bezala, jende guzti hori koordinatzea, ze azken finean dena ongi koordinatu baldin badago, dena ongi ateratzen da, eta soluzio horiek errazago bilatzen dira. Eta ze kolektibo parte hartzen dute? Nik uste guztiek, ze Berriozarren badaukagu hitzarmen pila bat, duela gutxi sinatu genituen, asoziazio, kolektibo, kultural, kirol kolektiboa guztiekin, eta bertan aipatzen da, Berriozarko ekintzetan eta Berriozarko egun ofizialetan parte hartu behar dutela, eta horretarako ere udalak diru bat eta laguntza ematen die, eta esan bezala, era guztietako kolektiboa daude, bai kulturala, musikalak, dantza kolektiboak, kirol kolektiboa, guztiek parte hartzen dute, haien jaiak, Berriozarko jaiak haientzako ere eskaparate moduko bat da, azkenean jende asko etortzen da, beraien gauzak erakusteko eta ekitaldiak egiteko aukera paregabea dute, eta beraz guztiek hartzen dute gogoa handiz, eta azkenean zerbait gogoa handiz egiten baduzu, gauzak ongi ateratzen dira. Gero, beste kontu bat kartela da, nola aukeratzen da jaietako kartela? Kartela txapelketa bat antolatzen da, epe bat, kartel bat bakoitzeko pertsonak kartelak aurkezteko, bai aur mailan eta bai nagusi mailan, eta horrekin egiten da txapelketa bat. Egiten da epaimahai bat, normalean izaten dira kultur zinegotziak, zinegotzi batzuk, eta bai alor teknikoa, kultur teknikaria esate baterako. Eta, badago erakusketa bat, hor bozka batzuk daude, eta horrekin batera ateratzen da txapelduna, bai aur mailan, bai Berriozar mailan, eta baita nagusi mailan. Eta kartel irabazlea herriko portadan ateratzen da. Eta aurtengoa aukeratua dago, ezta? Zein da honen esanahia? Hori egileak esan beharko zizun, baina nik uste oso polita da, oso esanguratsua da. Azkenean jai inklusio batzuen alde egiten duelako, aniztasuna kontuan hartuz eta ezberdintasunak alde batera utziz. Eta polita da, azkenean dantza moduko bat da, zeinetan ikusten da era guztietako pertsona daudela, behar bereziak dituztenak, behar bereziak ez dituztenak, guztiak batera, guztiak jai batzuk ospatzen eta ezberdintasunak alde batera utziz. Orduan nik uste oso deigarria dela, oso inpakto positiboa izango duela eta polita dela gainera. Orduan esan nahi duen kartel bat eta gainera polita baldin bada asko zobe. Alkate moduan zure bigarrengo jaiak izango dira, nolakoak izan ziren aurrekoak? Aipatu bezala oso zailak izan ziren, ziren bate atseginak izan, lehenbiziko bi egunak oso politak, urduritasun puntu batekin ere bai, ze azkenean beti zabiltza arazo hiei soluzio bat bilatzen, askotan zure esku ez daudenak, eta esan bezala ostiraletan batean ekaitza etorri zitzaigun, gauza asko kudeatu behar izan genituen, gauza asko suspenditu, bilera asko egin, dei asko egin, eta azkenean atseginaz egin ez zitzaigun gauzaren bat egin genuen, esate bateko, kontzertuak bertan bera utzi, pilota partida bertan bera utzi, erraldoiak bertan bera utzi, azkenean herritarrentzako
bueno, ezen gauza polita izan, zaila izan zen, beraz nik uste aurten ere hori superatzea ez dela oso zaila izango, eta gogotsu gaude, urte bat daramagu ja udalean, badaukagu beste esperientzia puntu bat, eta nik uste aurtengoak ere gehiago disfrutatuko ditugula. Bueno, espero dugu lasaiagoak izatea. Baiet. Eta berrikuntzarik egin dituzue? Bai, berrikuntza asko, lehenbiziko esan dizudana, ez? Adibidez, puzgarriak maestro Turrillas enparantzara eraman ditugu, hori Berriozarko beste auzo bat da, 8ko auzoa, eta bueno, ikusi da haur pila bat dagoela, familia asko daudela, eta beraz, Berriozarko beste txoko bati beste bizitasun bat emango zaio, eta bueno, orain arte izan dugun feedbacka oso positiboa izan da, eta jendeak eskertu egin du, ez? Gainera Artiberri oso hurbil dago, gazte asko dago hor, eta nik uste positiboa izango dela. Emaileen plaza ere aspaldi zerbait egiten zen, lehen Donestebe plazan egiten zena aurten Emaileen plazan egingo da, baina berrikuntza batzuekin, adibidez, aurrentzako DJ bat egongo da, lehen egun bat zegoena, orain bi egunez egongo da, espazio handiago batean, eta nik uste Berriozarko beste txoko bat ere, txoko bati emango zaiola kolorea eta jaia. Eta azkenean, aipatu bezala, Saharaui plazan ere, daude ekintzaren bat, aurrentzako bideratua dagoena, antzerkiren bat, eta auzo berria da, jende gazte asko, aurro asko, eta hori aipatuko dituzke gauza horiek, ez? Gero, badira sakratuak diren ekintza eta ekitaldi batzuk Berriozarren, adibidez Alde Zaharreko eguna, maizterren dantza, hor pasan urtean ronda kopera bat kontatatu zen lehenbiziko aldiz, eta arrakasta ikusita aurten berriz ere kontatatzea erabaki dugu. Arrakasta ikaragarri izan du, aurreko urtean 70, 80 bat pertsona egon zen bazkaltzen, aurten 110 txartela saldu dira egun bakarrean. Eta ikusten da jendeak erantzuna ematen duela eta gustora dagoela, beraz, berrikuntza asko daude, 16, uste dut, 17 berrikuntza daudela programan, gutxinaka berritzen goaz, gustoko dituzten gauzak hobetzen edo berriro ekartzen eta gustoko ez dina aldatzen. Eta horregatik ere prozesu parte hartzaile horren garrantzia. Programan baita ere alkatearen agurra dago, zer suposatzen du zuretzako hori egitea? Bai, hori pixkat ni uste protokolo bat dela, ez? Azkenean, lehenbiziko herri horietan, duzu aukera herritarrei uste duzuna edo pentsatzen duzuna esateko. Gehien bat erabiltzen da jai zoriontsuak opatzeko edo jai, adibidez nik aprobetxatu dut ere bai, eraso sexistari gabeko jai batzuk izateko, jaian oinarritutako jai batzuk izateko, aniztasunean oinarritutakoak, eta azkenean mezu positiboak bidaltzen saiatzen naiz, eta hortik aparte ere aprobetxatzen da txupinazoa nork botako duen esateko. Eta hori momentu garrantzitsua da herri guztietan esango nuke, Berriozarren ere bai, beti morbo puntu bat dago horren inguruan, eta kolektibo edo pertsona horren inguruko informazio pixka bat ere ematen saiatzen naiz. Beraz, herritarrei zuzenduriko gutun moduko bat da, pixkat protokolarioa, eta ni behintzat pertsonaki saiatzen naizena izaten oso gertukoa eta ulergarri izatea. Eta nork botako du txupinazoa? Aurten Txoritzuri taldeak botako du, 55. urte horrena betetzen du. Beraiek badituzte bere ekintzak eta historia azaltzeko, baina hola laburbilduz 200 pertsona baino gehiago parte hartu izan dute Txorizurin, herrian ez da ulertzen jai egunik haie gabe, dantzateaz aparte beti daude prest bazkariak prestatzeko, beti daude prest giroa alaitzeko, eta gaur egun Berriozarren kultur kolektibo oso potente bada, ez? Eta ze hobe, herriko txupinazoa botatzea baino, eta azkenean beraien progresioari sari bat ematea bezalakoa izango da, ez? 55 urte, ez dira erraz betetzen,
eta espero dugu gutxienez beste 45 betetzea. Gero aurre programazio bat ere antolatu duzue, zergatik erabaki duzue hau antolatzea? Bai, udan azkenean denbora asko dago, gehien bat aurrentzako bideratuta dagoen programazioa da. Jaien aurreko egitarau hori, pixkat jaien aurretik bere giroa berotzeko eta jendea entretenitua egoteko egiten da. Esan bezala, gauza asko aurrei bideratuta daude, baina nagusintzako ere badaude antzerkiak, badaude kirol emanaldiak, badaude, adibidez, larunbat honetan badugu peinen arteko futbol txapelketa, jaietako botxa txapelketa finalak uztaila eta abuztuan zehar jokatzen dira Alde Zaharrean, beraz, udari beste dinamika bat emateko eta jendea jai horietara prestatzera joateko egiten den gauza zerbait da. Eta jaietako programazioari dagokionez, ezakit zerbait esanguratsua dago horrela aipatzeko? Ni pertsonalki Alde Zaharreko eguna, ez? Alde Zaharreko eguna berriozartar guztientzako oso egun garrantzitsua da, goizean maizterrak ditugu, maizter horiek dantzaldia irekitzen dute, dantza bat egiten dute, normalean historikoki ezkondu behar ziren, bikoteak ziren, eta ezkontzeko garaia zeuden bikoteak ziren, eta mantendu egin da, lehen esango nuke duela urte batzuk pixkat krisian egon zela, azkenean dantzaria ez den norbait plazara ateratzea eta dantza egitea guztien aurrean zerbait zaila zen eta Txorizuri taldeak lortu duena da egoera horri buelta ematea eta urtero 4 dira maizterrak, urtero igual 10-12 hautagai daude, gero eta pertsona gehiago izan nahi du eta hori zerbait positiboa da, ez? Eta azkenean, Alde Zaharra guretzako beti izango du xarma hori eta azkenean herri handi baten barruan herri txiki bat bezalakoa da eta ekintza guzti horiek. Gainera euskararen inguruko gauza asko eta ekintza asko daude, euskarara oinarritzat hartzen den jai bat da Orgoian eta gauza guzti horiengatik niretzako egunik garrantzitsuena osteguna da. Eta kontzertuen aldetik, ze kontzertu izango ditugu? Guztiak ez dakizkit, hemen Eguzki plazan orkestak ekartzen ditugu, badakit ostegunen arratsaldean ere mariachi bat etorriko dela, Alde Zaharrean zenbait ekintza egiten ditugu, baina behan ere azkenean 11.500 biztanle dituen herri batean gauzak diversifikatu egin behar dira eta lekuak ere bai, ez? Orduan ostegunean mariachi bat egongo da hemen, gero Txosnetan ere egunero egongo da zerbait, asteazkenean gazte egunean zumba dago, gauean zumba dago, gero DJak, gainera bertakoak, Berriozarrekoak, ostiralean Jofe, Kaparrak eta DJ Moreira uste dut direla, larun batean Linaje, hemengo taldea ere bai, DJ Muffin eta Delio. Beraz, kontzertu potenteak dira, jendea nik uste animatuko dela, eta esan bezala, azkenean taldeen izena ere, udalak aurrekontu bat jartzen du eta taldeen izena eta taldeen bilaketa eta prozesu guzti hori herritarrek egiten dute eta horregatik nik uste oso zaila dela faiatzea. Gero, hainbat txapelketa antolatu dira, ezta? Zeintzuk dira? Aipatu bezala, txapelketa asko ez dakit, ez? Baina bai botxa txapelketa edo peinen arteko futbol txapelketa, kartel lehiaketa, guzti horiek igual jaien aurretik antolatzen dira eta gero jaietan egiten dena da finala. Eta adibidez, peinen arteko futbol txapelketak asko erakartzen ditu herritarrak, larunbat honetan final erdiak dira eta txupinazoaren egunean, justo txupinazo eta gero finala. Beraz, oso ekitaldi potentea da, jende asko erakartzen duena, polita, eta peinak ere, nahiz eta ideologikoki oso ezberdinak izan, edo normalean haien artean ez nahaztu, elkartzen dituena, giro ona sortzen duena, eta zerbait positiboa da. Botxa txapelketa ere bai, gure historian zehar oso aspalditik datorren kontu bat da, hemen badugu botxategi bat, izango dena Nafarroako zaharrenetarikoa, eta ohitura kontua da, ez? Lehen ziren hainbeste talde apuntatzen, orain nik uste aurten 25 hirukote apuntatu direla, beraz goraka doan zerbait da ere bai,
pixkan dena nahaztuta, sozializazioa, ohitura, kultura eta pixkat intergenerazioa ere bai, hor ikusten dira 14 urteko haurrak 80 urteko pertsonekin jolasten kontran, bai elkarrekin, eta zerbait positibo bezala gainera hori osteguneko finala izaten da kristona, ez dago lekurik ikusteko, eta bueno, zerbait txapelketak positiboa dira, ez dira hain lehiakorrak, eta bueno, azkenean herriarentzat ere positibo. Gero, pilota partidu berezia izango dugu, ezta? Bai, Berriozarren betidanik egon da pilota, bai, bueno, duela urte batzuk, aspaldi profesionalak etortzen ziren, geroago afizionatuak etortzen ziren, pilota eskola ere pixkat bera egin zuen, azkeneko urtetan jonen debutarekin, eta pilotari eman zaion garrantziarekin pilota eskolak gora egin du, aurten eta pasan urtetik aurrera plaza guztiak agortzen dira, ez da jende gehiago sartzen, beraz pilotak Berriozarren baduka sasoia, kristona, eta horregatik udaletik ere egiten dena da profesionalen partidu bat ekartzea gainera. Herriko semea egonda Jon, jende asko erakartzen du, ikusi besterik ez dago, sarreak jarri eta aste batean bukatu ziren. Eta, bueno, azkenean larunbata, egun garrantzitsua, gauza asko daudena, eta ordutegi aldetik, justu afari aurretik, uste jende asko joango dela, jendeak ere badukala gogoa pilota ikusteko, ze, bueno, orain gainera nik uste pilota bai gazte mugimenduan eta bai gazte mailan indarra handia hartzen ari dela, eta Berriozarren badago gazteri karagarri handia, eta nik uste horregatik badukala arrakasta. Gero ikusi dut programan, jarduera ezberdinetara joateko bakoitzak bere edalontzia eraman behar duela, hau zergatik egin duzue? Bai, hau Nafar gobernutik ere etortzen da, eta, bueno, azkenean ingurumenarekin, kontziente izateko eta birziklapenarekin kontziente izateko egiten den zerbait da. Azkenean plastikoa berrerabili egin behar da, toki guztietan edalontzi berdinak dira, orduan jendeak kontzientziatzen hasi behar da, edalontzi horiek berrerabili behar ditula, ez bota, ez hainbeste diru gastatu, azkenean diru asko aurrezten da, plastiko asko aurrezten da, eta pixkat berrerabilketa horretan sartu behar da jendea, gutxinaka, txosnetan edalontzi gutxiago eginez, orduan, gehien bat da ingurumenarekin pixka kontziente izateko. Eta alkate zarenetik, zer aldatu da zure jaiak bizitzeko moduan? Dena, oso ezberdina da, esan bezala beti naiz eta dena kontrolatuta egon eta gauza bakoitza, ekintza bakoitza bere erantzula izan, eta beti nahi duzu dena perfektu ateratzea, beti zaude pendiente, ezin zara egon, azkenean herrian dauden egun garrantzitsuenak dira, eta guztia ongi atera behar da, eta horretarako lan egiten dugu, ere bai. Orduan, asko disfrutatzen ditugu, baude momentua gehiago disfrutatzen ditugunak eta beste batzuk gutxiago, baina, ezberdina da, bilatu behar dituzu momentu horiek, azken finean ere egun horietan askotan lan egin behar da, askotan, aurreko urtean pasatzen bada ere, are gehiago, eta beti egon bazara hor erne, tentsioan, baina, gero ongi ateratzen direnan gauzak ere, postasuna handia da eta zure taldearekiko harrotasuna eta jendearekiko harrotasuna handia, beraz, gauza txar batzu ditu, baina beste gauza asko. Bukatzeko, zer da jai hauetatik espero duzuna? Jaiotatik espero dudana da, jai zoriontsuak izatea, aniztasunean oinarritutakoak, jendeak ondo pasatzera etortzea, bai Berriozarkoak, bai kanpokoak, jende guztia errespetatzea, erasorik gabeko jai batzuk izatea, eta azkenean disfrutatzea, eta horretarako egiten dira jaiak, horretarako bideratzen da aurrekontu bat egun hauetarako, eta horretarako gaude, egun hauetan, beraz jai zoriontsuak guztiontzat, eta jai askoko jaiak izatea. Iker, mila esker guretzat tartotxo bat ateratzeagatik, eta zer moz joaten diren jaiak. Mila esker.
Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.